2014ko ekainean hainbat aldaketa izan ziren berriaren edukietan, barne antolaketan eta diseinuan. Aldaketa nabarmenenetako bat, irakurlearen begietara behintzat, igandeko egunkariaren diseinuan eman zen. Asteko gainontzeko egunetakoarekin alderatuta, egunkari desberdina egiten du berriak ordutik. Erreportaje zabal bat kaleratzen du astero, igandeko alearen lehen horrietan, gai jakin baten ertz desberdinak erakutsiz. Azala ere gai horri lotuta egoten da, eta egunkariaren barruan zabal landutako gaia irudi bakarrean jasotzen dute azalea. Bai, astelenetan biltzea gaiaren arabera 5, 6, batzuetan 7 lagun behar bada eta ideak botatzeko momentua da, ez? Gaia aurkezteko, antolatzeko, nola joango den ariana, zenbat horri, ze eduki, nola banatuko den, pixka barruko maketak eta antolatzeko ere erabakitzen dugu. Ze batzuetan barruko irudia jolas bat izaten du, barruan ere segida bat izaten du, ez beti. Pixkat hori koordinatzeko eta gero niretzako da momentua tesia erabakitzeko. Kazetariak normalean titular nagusira edo eramaten duen ideia hori zein den, ez? Bai, gai badaukago hemen, 6, 8, 10 horri dira, baina zein da tesia, ze idea nahi dugu azkenean, ez? Ze azala ikusita, 2 segundotan irakurlea gutxi gora bera ulertu behar du, ez? Titularra eta irudiaren arteko joko hortan, 5 bat segundotan ulertu behar da, ez? Horan ideak oso garbia izan behar du. Ez bada garbia, dena lausotzen da, lan guztia komplikatzen da, edo batzutan oso abstraktua balima da gaia, polemikoa balima da, nik gogoan dakat, haurdunaldi subrogatuaren gaia zaila itezitza egun tesi bat ematea, ze barruan genuen lanketan ere oso posizio diferenteak zeuden. Eta nahiko orekatua zen, orduan ez zegoen idea bat edo beste, ez zeuden bi ideiak, eta bi ideia irudi batean Iez inezkoa da, gaina kontra jarria dianean, ez? Tautzi genuen azkenean galdera ikurrarekin, jolasa egin haurdunaldia, galdera, horrutzi genuen airean. Asteleheneko bileran, importantea da ideia garbixa marra ateratzea, tesia, ze komunikatu nahi dugun azalarekin, niretzako, eta bestetik estiloa. Hori da. Bai. Ilustrazioa, argazki bat, montaje bat. Bai. Nola landuko dugun, zer forma hartuko duen, ez? Bi elementu horiek astelenean garbixa hamar ikusten badira, ja 6-7 lagunen artean garbixa hamar ikusten badira, normalean idea ondo joango da hortik. Edukia ni entzun egiten dut zer transmititu nahi duten, eta askotan entzun horrekin baita ere ideia aportatzen badute, jo, da, genial, kazetaria bera da dakana ideia bere buruan, ez, eta orduan baita ere ekartzen badizu ideia txiki bat, basu gero jutezea lantzezu eta hobetzezu edo ez, baina behintzat base batekin hasten zara, ez. Azala iterakoan abia puntuan kazetariaren lana daude, ez? Orduan, importantea da komunikazio hori, batzuek pentsatzen dute hortan, beste batzuek ezein beste, gaiaren arabera ere, ez da bide bakar bat edo modu bakar bat, orduan, ba, nahaztu egiten da pixka bat, ez? Hor azkenean, irudi bat sortzeko prozesuan parte hartzen dugu denok, bai. Ba, bakoitzak dakinetik eta aportatu dezakenetik. Tarteka egiten ditugu alako inkestak edo azalantzak baldin baduzkagu edo azal bat gaseoso xamarra baldin badera diseinokoek esaten duten bezala. Ba, hartzen dugu azala eta gaiari buruz eta azalari buruz ideiarik ez daukan lankideren bati edo batzuek galdetzen dugu. Zer iruditzen zaizu? Zer idea dago hemen? Eta bueno, olako kontrasteak etengabe, adia, azalarekin bueltak atzera aurrera etengabe iruditzen gara, hola, ez? Ba, azkenean gutxi gora bera konsensu bat edo ja, batzutan nekea da eta ezin da besteri sortu, ostirala da eta jaula gelditzen da. Baina normalean ikuste hor asmatzen dugula hor bueno, iritzi diferenteak eta biltzen da. Bueno. Gu saiatzen geha jolas bat egiten azalarekin eta nahi deguna bai irakurlea bai informatua geratzea, baina baita ere igandeko jolas hori ulertzea. Ni uste dut batzuk komentatu izan dutela, hombre, azal politaka izatea egiten, interesantea dira, eta orduan baita ere kioskoan pues uste gauza, azal desberdina behintzat bat dela, ez? Eta horrekin ja apustu bat da.
hasieran duda genuen nola ibilige ere nola sinatu momentu batzutan, ze batzutan adibidez hori indarkeria jasandako bai. Emakumeen azalura bai. Biluzik agertu zen beste bai. Argazkia ikusita emaitza, azkeneko emaitza ematen du argazki profesional bat internetetik deskargatu dezuna eta ordaindu dituzuna 500 euro. Ez, hori bai. Diseinuko lankideek egin zuten, argazkilariak izan gabe profesionalki, baina gero eta argazkilariago dira gainera. Bueno. Eta gure baliabideak ere ez dira direnak eta ez dauzkagu 4-5 pertsona azalak egitera bakarrik dedikatzen direnak. Ez, gero ez dakagu ere estudio eta materiala ere, pues ala modukoa saiatzen gea etekin handien ateratzen ditugun argazki kamarekin eta horrela, baina bueno, normalean gu hor pasilloan bertan jartzen gea gure ideiak antolatzen eta jendea pues gure ondotik joeten da asteontako azalak nahi zate, eta bueno, behintzat hor pasillo erdin egiten ditugula gauzak, eta bueno, bere xarma badu ere. Bai. Bai.